Katutxo txiki, zer da hori? Zurentzako opari. Da barruan, ze iskutatzen ari? Espaziontzi? Bisita egin nahi martetarrei? Hortarako nik uste kutxa hori pixkat larri. Agian tarta? Ez bat? Bi? Edo erroldoi izazki? Naiz Katutxo, beti berdin, buruan janari. Alzaizu usaimen ona etorri. Ez? Ba, sentitzen dut. Orduan ez dago xokirik. Beste Katutxo bat. Da horrela zurekin jolasean ibili. Bai divertigarri. Baina alda kutxa dantzari. Ba orduan barruan lagunik ez dagoela dirudi. Benopa, kutxan dagoena nahi duzu ikusi? Opari barruan. Ara, beste opari. Da horren barruan. Nork daki?